Kaixo lagunok, ni Ander naiz, eta gaur esperimentu bat egingo dugu. Orain erabili behar dugu botella bat erditik moztuta, puxika bat eta kubo bat urez beteta. Orain puxika jartzen dugu botellaren hauan. Eta orain botella uran jartzen dugu. Eta orain globa pixka bat betetzen da, handitzen da. Kaixo lagunok, gaur slime guk uxuetan naia gera eta slime esperimentua egingo dugu. Behar dugu kola, ontzi bat, koloratzailea, bikarbonatoa, kola eta kutsara. Lehenengo kola bota behar da. Pixkat, eta gero kolorantea koloratzailea bota behar. Eta orain nahaztu ondo. Horrela geratzen da. Orain bikarbonatoa. Pixkatxo bat. Eta ondo nahaztu. Ondo nahaztu eta gero horrela gelditzen da. Kaixo, gaur egingo dizuet esperimentua. Behar, soka bat, bi edalontzi eta gora bat. Lehenengo zulo bat egin behar da edalontzian. Gero, soka sartu eta korapilo bat egin. Eta bi edalontzitan horrela. Gero, itzegin behar da edalontzi batetik eta bestera iritsiko da. Hau. Kaixo,